aitatik edo beti ukinot amez bat. Baina sekule enabena amestuko, izen da, neu egongo nintzela, hemen gerizean ordukoaren ordezkari zen ondoroekoekin, ez? Durangaldeko jente langile, jente buru argi, esku zabalenen aurrien. Konpromiso hori erakusteko, manifestu hau sinatuko zue. Herritik herrizentzako einiko manifestu da, apaltasunez, baina injerraz aldi berien. Gaur, harriak eta herriak batu doguz. Durangaldea beste Bizkaia bat eraikitzeko ezinbesteko tresna da. Gertutasuna, parte hartzie, talde lana, hemen batzuk behintzat ez gara txarto bizi, baina asko hobeto bizi algara eskualde honetan. Hemen nosue, emakumie, ama, gaztie, lan egiteko gogoz eta ilusioz. Bizitzako erronka berri bat da, etapa berri bat, eta gustu kolektibo eta pertsonal bat. Manifestu honek EH Bilduren politika egiteko modue jasotzen dau. Gardena, garbize eta herritarrona. Durangaldie irize eta herrize da, kalie eta baserrize. Zue guztiok eta ni ere bagara EH Bildu. Jarraitu deigun Durangalde garden, garbi, herritar baten alde lan egiten. Eskerrik asko danoi. Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur Arriolara gerturatzeagatik. Memoria laburra dugu batzuetan, eta ez daki gogoan izango duzuen, baina Arimatasa bat tiraka hasi genuen gure ibilbidea orain 8 urte, hemen bertan. Urte hauetan, egin den lanari esker, Arimatasa horrek etenik gabe jarraitzen du Elorreko kaleetan zehar. Matasa eskutik eskura pasatuz, gero eta proiektu sendoagoa eraikitzen ari gara. Askotan esan dugu eta ez gara nekatzen. Bakoitzak bere txikitik, bere eremutik, lanean, ikasgelan, lagun artean, kalean egiten duela herria. Horregatik, ezin dugu ahaztu udal mailan egiten dugun lanaz gain, ezinbestekoa dela kalean egiten den lana. Biak osagarri izan behar dute. Biek eskutik joan behar dute, batak bestea elikatuz. Euskal Herria Bilduk bere herri proiektua garatu ahal izateko norbanakoz osatutako oinarri sendo bat, egitura sendo bat eta udal talde sendo bat behar ditu. Hori lortzeko guztioi gogor lan egitea dagokigu. Behetik gora egin behar dugu geroa. Oinarritik udalera. Hemen gauden guztiok dugu etorkizuneko Elorri hobeago hori helmuga. Egindakotik, bidean ikasi eta bizitakotik, norbanako guztion konpromisoaz urtez urte Euskal Herria Bilduren proiektua elikatzen dihardugu. Jakina da, herri proiektu bat aurrera eramateko pertsonak beharrezkoak direla. Proiektu hori aurrera eramango duten pertsonak kalean bezala udalean ere. Horregaitik, gaur eta hemen, pertsonak erdigunean jarri nahi ditugu. Pertsonak izki larriz. Euskal Herria Bilduren proiektua aurrera eramateko konpromesua adierazi duten pertsonak ekarri nahi ditugu gaur oholtzara. Batzuk, orain 8 urte hartu zuten konpromisoa. Beste batzuk, orain dela 4 urte. Hauetako batzuk, konpromisoa berretxiko dute berriz ere. Beste batzuk berriz, udalkargua utziko dute, eta datozen berriei testigua pasatuko diete. Eraldatzen eta jende ezberdinaz aberazten doan proiektua da Euskal Herria Bildurena, eta harro egoteko motiboa da hori. Denok dakigu, udal mailan egin beharreko lana ez dela erraza. Dedikazio eta lan handia eskatzen duelako. Horregaitik, udalean 4 urte hauetan lanean aritu diren eta hurrengo legegintzaldean udaleko lehen lerroa utziko dutenak omendu nahi ditugu lehendabizi. Urte hauetan egindako lana izugarria izan da
eta bakoitzak duen hoberena eman du. Herriarekiko duten maitasun eta konpromiso osoz etengabe lan eginez. Igo daitezela oholtzara, Maitane, Xabi, Jonan, Txus eta Aratxu. Lau urte nahiko denbora bada, norberari kendu eta besteei emana. Nola eskertu egindako lana? Merezi behintzat aurresku bana. Makala meritua zuena, gauta egun herrirako lana. Nire eta nire entzun beharra, kexak, problemak, arazoan dana. Hobe eskerrak hainbeste balira, kezka gutxi hau almohadazpira. Beti burua jira eta bira. Egindakoak ikusten aldira. Beltzetik bagoa sargira, amestutako gure herrira. Badira lagunak, irriak badira, gauza ederrak eginak dira. Lana errusta grina egina, herritar duinta herri duina. Hori izan da zuen konsigna, eguneroko lanaren muina. Udaletxean lasterazkena, itzela lana egin duzuena. Ez zaizue falta indar takemena, kalea orain duzue zuena. Kaixo, Aratxu, Kaixo Txus. ondo ala. Ez dakipa, badakizu etxatela jendearen aurrien berbaiti asko guztetan, baina tira, hau entzaio bat baina estanez. Ja, etza ondik ala oitu jendiaren aurrien berbetan. Ez, hori ez. Ez argazkisek, ez bideoak, enaz horretarako jaixo, baina... Baina, zer? Ez lo que hai esango zinula, pentsau dut. Esaldi hori dot bape guztoko. Esaldi itxoso hori pestearen moduan zabaldu da. Niretzako konformismoaren sintoma da. Eta zer egin genke ba, konformismoaren aurrien? No es lo que hay, ozen esan, sentidu. Hauxete da dagokiguna. Uste duguna baino askoz gehiago izan gaitezke. Askoz gehiago datosatzetik. Egin ezinik ez daudela. Kontxo, saiatu eta borrokatu eskero ez, behintzat. Bale, zertara dator bai, filosofia hau. Aitortzera ez garela superwoman, ez superman, baina saiatu garela, bai. Saiatu bakarrik, bete-betean asmatu duguta. Ados, baina zeo zertan utzen bat, hankasartzeren bat egingo genuen. Bueno, ikasteko eta aurrera botateko balio izan jaku. Eta herritarrak konforme dagoz? Esan dutzu lehen be, konformismoa ez dela lagunik onena. Arrazoia, baina bestelako egingo ginuzen ba? Bai, nik uste izan be, zintzo esan da, haize barriza ekarri dugu udaletxera. Bizi-bizi dago elorrio, esteko berpiztu beharrik. Barritzaileak izan gara barriz. Amar postarri. Koherente jokatu dugu eta zintzo. Hala behar du. Konstiente. Beharko. Zentzuzkoak izan dira proiektuak. Nola ez ba? Eta geldi egondako proiektuak bideratu doguz. Amar postarri geisha.
Herritarrek pentsatu eta egin eta udalak babestu. Beste 10 pustarri, zorizonak, baduzu uste duzu zenuenaren erdia. Ba, atera, baso erdia. 4 urtetan, egia esan, ez pentsatu nahi dozun guztia egiteko denpora emoten dauenik. Elsegida pasatzen dira 4 urteak. 4 urte etorriko dira berriro. Auskalo, Etorriko dira, bai, ziur, herri programa bikaina da gero, ez naban gutxiago espero. Ta noiz erakutsiko da? gaur bertatik hasita. Aratxu, guren saioa amaitu da. Bikaina atera jatzu. Ara, bueno, ez da ingatxa holtzaganeti berbaite antza. Amaitzeko eta zer iso, plazer bat izan da, 4 urteotan modu batera edo bestera, Elorrio duin baten alde lan egitea. Elorrizotarrak eskutik izan da lan egin ahal izatea. Etxekoak ondoan izan ditugu, ez ginateke ezer, eure barik. Eskerrik asko bihotzez. Lehen lerroan ez bada, bigarrenean zagozen be lan itzela egin duzue. Eskerrik asko zuei be. Txartu esanak astu eta besteak gogoan hartu. Lanean lehen lerroan zagozenoi eta zatozenoi, Gurdikada adore. Gea. Kemena. Eta Pazientzia. Hala, listo. Ahora nos vamos. Mila esker berriz ere bostoi. Pertsonak erdigunean jartzeaz hitz egiten dugunean, hauek zaintzea eta babestea ere eskutik joan behar dutela uste dugu. Omenaldi xumea bada ere, egindako lana aitortzea nahi genuen. Hartutako konpromisoak ez du gutxiago merezi, hau pasuek. Lehen esan bezala, batzuk badoaz, eta beste batzuk badatoz. Euskal Herria Bilduko hautagaitza berria ezagutzeko ordua iritsi zaigu, eta beraien eskutik herri programako gako nagusiak ezagutzeko aukera izango dugu. Herri programa landu bat dugu esku artean. 4 urte hauetan egindako lanean oinarrituz eta 60 pertsona ingururekin partekatu eta kontrastatuz osatu duguna. Laster izango duzu esku artean, eta puntuz puntu lasai irakurtzeko aukera izango duzuen arren, gaur herri programa horretako proiektu nagusiak azalduko dizkigute gure zerrendakideek. Ezagutu dezagun hautagaitza berria eta dakarten proposamena. Porque lucho día a día por un futuro digno para nuestras hijas y nietas. Txikitik, bertakotik, gauza handixak lortu leikezelako. Naduza badako zer esan Elorrio. Denon eskubidea eta eskubide guztiak errespetatuak izan daitezen. Elorrion lan eta bizi, herritarrok herri honen motore. Euskaratik eta euskaraz eraiki nahi dugu Elorrio. Ekita jogu. Erantzukizunez jokatuko dugu gure aurrek Elorrio hobea izan dezaten. Bizitzak erdigunean jartzen dauzen hirigintza baten sinisten dotelako. Por un Elorrio en que las y los trabajadores seamos respetados. Gure etorkizunan jabe izan nahi dugulako, guk erabakitzeko Gaztio pausu bat lehen erroa. Helburua Elorrio feminista. Oin arteinako bidia gogoz jarraitzera nator. Herrian hitza eta kultura oparoa. Horren alde lan itxeran nator. Bizitzan ikasi donetik, danontzat, bizigarriago izango dan Elorrio baten alde, hortxe jarriko ditut nire indar guztiak. Zerbitzu publikoak danon eskura. Jar diguzan pertsonak erdigunean. Seguiremos trabajando duro con el objetivo de mejorar Elorrio. Horrekin batera, etorkizuna gertu. Behetik gora, geroa. Eman diezaiegun ongi etorria. Aitor Zengotita Bengoa Murgoitio. Alasne Mendizabal Santa María.
Urtatz Azpitarte López. Garbine Igarza Pildain. María Herrero Arriolabengoa. Haupa, arratsalde on danoi. Bueno, Txus eta Aratzuren elgarrezketa entzun da gero, neri tokatzen zata serio jartzia. Zeren gotxagoa, bai? Beno, Ainoak esan dauen moduen, laster izango dozue landu dugun programa bere osotasunean. Zuen etxeko busogitara helduko da, baina gaur eta apurka-apurka programa horretako proiektu nagusiak edo esanguratsuenak azalduko dautzu eguz, bai? Eta hezkuntzatik hasiko gara. Elorrizoko eskola publikoarekiko gure konpromiso argia hurrengo legegintzaldirako. Guztiok gara jakitu Elorrizon ditugun hezkuntza eskaintza ezberdinez. EH Bildu ere sentsibilitate ezberdineko pertsonok osatzen dugu. Eta logika horren baitan, norberak bere autu propioa egiten du. Baina argi dugu, EH Bilduk jendartearen aukera berdintasunaren aldeko autua egiten duela esparru guztietan, baita hezkuntza esparruan ere. Horregatik, bere biziko garrantzia ematen diogu eskubide horiek egoki garatzeko ekipamentuak izateari. Eta hori horrela izanik, ikastetxe publikoen mantenua eta eraikinak egoera egokian izatea lehentasunak dira guretzat. Ezin dugu ahaztu gainera, eraikinak udalarenak direla. Eta udal moduan gure bete beharra dela udal eraikinak egoera honean egon daitezen lan egitea. Jakitun gara, hezkuntza esparruan hobekuntzak behar dituzten ekipamentuak daudela. Baina horien guztien artean, Elorrizoko haurreskolako eraikinak gabezi handiak ditu gaur egun. Orain arte, bertan lan ezberdinak burutu diren arren ez dira nahikoak. Eta horregatik haurreskolaren berrantolaketa hurrengo legegintzaldirako lehentasun nagusietako bat izango da guretzat. Behar zehatzak identifikatu, proiektua idatzi, eta haurreskola berria izateko lanei ekitia izango da gure helburua. Benga, goaz orain bigarren proiektuarekin. Gizarte politikak. Ongizate politikak gure jardunaren erdigune. 4 urte dela gaurko gobernu taldea udaletxera heldu zenean gizarte arloa basamortua zen. Migranteak, gazteak, nagusiak, memoria historikoa eta abarrekoak ez ziren inundik agertzen. Fizikoki ere gogoratzen badozuen, udaletxetik kanpo zegoen. Gizarte arloko teknikaria han udaltzaingoen bulegoan eskutatuta baitzegoen. Legegintzaldi honetan Elorriar ororen ongizatea bermatzea izan da gure jardunaren erdigunea. Hainbat egitasmo berri martxan jarri eta udal mailan barne funtzionamendua doitzen saiatu gara. Lan nahikotxo egin dugu, baina asko dugu egiteko, beraz, besteak beste, hurrengo puntuak martxan jarri nahi ditugu. Emakumeen kontseilua sortu. Gizarte langilearen dedikazioa handitu. Gazteen artean ekintzailetza kolektibo eta soziala sustatzeko programak sortu. Bakardade egoeran bizi direnen pertsonen azterketa egin eta neurriak zehaztu. Larrialdi etxebizitza duinak bermatu eta horientzako protokoloa egin. Eskerrik asko. Jarraitu dezagun gainontzekoekin. Belen Etxeberria. Iñaki Agirretxe Irigoyen.
Itxaso Basauri Larrañaga. Yulene Lascano Zenitagoia. Jesús Mari Guridi Gangoitia. Bueno, eta programa holkurtze honetan, niri tokatzen jata beste 2 puntu aztertzea azaltzea. Bata izango da, Errebonbilo kaleari buruzkoa, hor da, Elorriko sarrera duin bat eraiki nahi dugulako. San Pio kalea urteetan saiakera eta proiektu ezberdinak izan baditu ere, egokitzeko eta tontzeko, egia esan ez dira gauzatu izan. Beraz, pentsatzen dugu, udalak zor bat daukala bertako biztanleekin. Horregatik, aurre egingo diogu arazo horri, izan be oso egoera kaskarrean dago. Espainoletan, oinezkoentzako irisgarritasuna egokia bermatzeaz gain, oinezkoentzako espazio berriak sortuko ditugu. Pertsonak hirigintzaren erdira ekarriz. Errebonbilo kalea urbanizatzeko proiektu ere martxan dugun neurrian, proiektu bilek uztartuko duguz. Eta horrela, Elorrioko sarrera hau, oinezkoentzako atseginago izateko eraldatuko dugu. Eta bestea, arlo sozialarekin zerikusia dauka. Eta bada, parte hartzearekin. Hau da, guretzako parte hartzea, botere kolektiboa martxan jartzeko erraminta bat besterik ez da. Legegintzaldi honetan, garatu den parte hartze araudia, martxan jarriko dugu datorren legegintzaldian. Eta horrek eragin zuzena izango da udaletxeko martxan. Eta zergaitik dinogu hau ba? Begira. Gai garrantzitsuenetan herri galdeketak egitea sustatuko duguzelako. Parte hartzen mai ezberdinak sortuko dira. Elorri Jarren kontseilua, kontseilu sektorialak eta auzo kontseiluak. Herritarrek eta elkarteek osoko bilkuretan eta udal batzorretan parte hartzeko aukera izatea arautuko da. Eta azkenik, parte hartze prozesu ezberdinak sustatuko dira. Inkestak, audientzia publikoak, parte hartze foroak eta abar. Beraz, EH Bilduk demokrazia zuzenekin konponbizoa zuzena hartzen du. Beste barik, gora zuek. Eta azken taldekideak, Javier Cosio, Maialen Arregi Gamboa, Ricardo Arrizabalaga Alberdi, Bego Lasarguren Kapelastegi, Dani Palacios Sáenz. Arratsaldeon. Bueno, los siguientes proyectos que queremos explicar es un poquitín lo que es el nuevo parque de Buscants, el reacondicionamiento del río Toloto, el vial de Ugarte y unos nuevos pulmones verdes en el centro de Elorrio. Bueno, la realización de estos trabajos pues, se deberían empezar en un plazo breve de tiempo, ya que, pues, a pesar de tener firmado un convenio con URA, estamos un poquitín a la espera de los permisos de URA para realizar estos proyectos desde hace más de un año. Cuando se realicen estas obras, pues cambiará un poquitín en la forma de entender el casco urbano, el casco antiguo de Elorrio. Aparecerán nuevos espacios para el ocio, pues un parque, un nuevo paseo cerca del río,
se podrán dar prioridad a los peatones en ciertas calles. El vial de Ugarte, que irá desde la rotonda de la entrada de Berriz hasta Arguiñeta de Orbidea, facilitará la construcción del anillo exterior para el tráfico rodado, creando nuevas vías de movilidad y ayudando a que haya menor tráfico por el centro del pueblo. Otro de los proyectos es darle una utilidad al Aldapebeitia. Hace un año comenzamos con ilusión el proceso para decidir a qué se destinaba el Palacio de Aldapebeitia. En aquel proceso participativo se recibieron más de 600 aportaciones sobre las cuales se trabajó en talleres participativos y teniendo en cuenta los resultados de ese proceso, creemos que el uso que se le debe dar al Palacio de Aldapebeitia en un primer momento es el traslado del hogar del jubilado desde Aldachekua a la planta baja de Aldapebeitia. Motivos que justifican un poquitín esta decisión es que el actual hogar del jubilado se ha quedado viejo, tiene limitaciones para las personas mayores. La localización no es la más adecuada, la accesibilidad tampoco es buena. El propio espacio que tiene el local no cubre las necesidades para expandir y mejorar los servicios que allí se ofrecen. Aldapebeitia ofrece un emplazamiento inmejorable para las personas mayores. Además, al quedar libre el edificio municipal de Aldachekua, se abre un abanico de oportunidades para realojar en ese espacio otros proyectos. No obstante, aunque en un principio solo se va a realizar la primera planta colocando ahí el hogar del jubilado, poco a poco se irán reacondicionando las siguientes plantas para poder darles nuevos usos. Eta azkenik, gure alkategaia, Idoia Buruaga Barzena. Bueno, arratsaldon denoi da ongi etorriak, da eskerrik asko gaur Arriolara gerturatzagatik. Onartu beharra daukagu, plazer badala Arriolara gerturatzea eta horrako jentetza ikustea, ezta? Eskertzekoa dela. Gaur ni alabak eguerdian antzerki bat ikusi da, eukin dago ikastolan, da desiatzen egon da gu ikustera joateko, hortze da gure etxeko txikia, gaue bai, ez da hemen gaudenok, pose sartzen dugu, zeuek hona etortzea eta EH Bilduren talde berria eta proiektua ezagutzera, lehen eskutik ezagutzera gerturatu izana. Ezetan hasi aurretik, lehenik eta behin besarkada erraldoi bat helaraztea nahi dut, erbestean edota Frantziar eta Espainiar espetxeetan dauden euskal preso guzti hori. Bereziki Gorka, Jon eta Iñakiri. Eskerrak emoten jarrituko dut. 8 urte dira herrigintzan, 4 bildun, 4 EH Bildun, handitzen doan proiektua. Eta hasi aurretik eskerrak emotia gura dodaz, nigaz zinegotzi lanetan ibili diren Olga, Jaione, Xavier, Fernan, Jonander, Txus, Maitane, Aratzu, Xavier eta Daniri. Baita, zinegotxe izan ez arren, horratzean lanean egon zaeten guztioi. Zuek uste duzuen, baina pertsona gehiago egon dira, azkenengo 8 urteetan herrigintzan beraien onena ematen. Eta aipatu behar dut eta onartu behar dut, 8 urte hauetan bizi izan dodan gauzarik ederrenetariko izan dela, zeuekin bidean topo egitea eta zeuek bide lagun izatea, benetan. Bizitzako arlo guztietan gauzak ikasten dira, ezta? Dorein dela 8 urte oposizioan egotea egokitu zitzaigun. Onartu beharra dut, oposizioan egote horrek, bere gauza honak izan zituela, gauza asko ikasi genitulako, ezta? Besteak beste, ezin direla gauzak edozein presioetan egin, eta are gutxiago, era elektoral batean edo etekin elektorala ateratzeko helburu bakarrarekin. Bestetik ikasi genuen individualismoa eta pertsonalismoa alde batera utzi behar dugula eta talde lanean aritu behar garela.
Bestetik, udaletzeko funtzionamentua, barne funtzionamentua ezagutu genuen eta nola kudeatzen den ere. Eta herrigintza harrokerik gabe eta zintzotasunez egin behar dela. Eta argi daukat, oposizioan egin genituen 4 urte horrek oso baliagarriak izan dira orain alkatetzan egon garen urte hauetarako. Decía que los 4 años que hemos hecho en la oposición nos han valido para estos 4 años que hemos estado en el gobierno. Hemos confirmado que sí hay otra manera de hacer las cosas, aunque cueste un poco más, sí que se pueden hacer las cosas junto con vosotras y vosotros, desarrollando los diferentes proyectos con las personas implicadas y interesadas en cada uno de esos proyectos. Nos hemos reafirmado en que el trabajo en equipo es ezinbestekoa, que ahora no me sale en castellano, ¿está? Ezinbestekoa con toda la talde lana. Noizbaiten esan doan moduan, ninguna persona puede silbar una sinfonía, pero hace falta una orquesta para poder interpretarla y sin ninguna duda, nosotros esta legislatura hemos tenido esa orquesta da itzela izan da, zeuekin lan egitea. Y no tengo ninguna duda de que hemos demostrado que sabemos gestionar. ¿Que a veces hemos cometido errores? Sí, pero los hemos arreglado y en algunos de los casos hemos mejorado. Y bueno, pues si tuviera que definir esta legislatura en 3 palabras, pues definiría con trabajo, sacrificio y ilusión. Y yo creo que ilusión ha sido la que más fuerza ha tenido. Ilusión cuando hemos visto que los proyectos salían adelante, ilusión por mejorar el Hórreo, ilusión por trabajar por y para el Hórreo. Y os puedo asegurar que ha sido muy enriquecedor y que esa ilusión gracias a esa ilusión ha sido el trabajo y el sacrificio que hemos hecho. Oposizioan ikasitakoaz eta legegintzaldi honetan alkatetzan ikasitakoaz norabidea argi dugu. Badakigu nondik gatozen, badakigu non gauden eta zalantzarik gabe badakigu nora goazen. 4 urte hauetan ondasun politika inmateriala eta materiala gauzatu dugu, ezta? Materiala da begi bistan dauden gauzak, Belenguako urbanizazioa izan daiteken moduan, Ibarrako urbanizazioa, futbolzaleko berdegunea, autokarabana gunea, baina, besteak beste, baina bebai egon dira gauzain material asko, ezta? Begi bistan ez direnak egon, baina lan itzela suposatu duena eta horretan lanean jarraituko duguna. Adibidez, berdintasun politikak, gizarte arloan lan itzela egin da, Mariak esan duen moduan desertu bat aurkitu genuen udaletzean. Kirol arloan bebai, lan itzela egin da, gazterian ere udalonek sekula egin ez duen lanketa egin du. Eta onartu beharra dugu, lortu dugula, urte luzez beste korporazio batzuk ez da bena lortu, ez da? Urak gure herrian 1.300.000 euro inbertitzea Tolotoko berbideraketan. Bueno, oraingoan ere ikusten dozue, talde ederra daukagu, anitza, herria gertutik ezagutu eta bizitzen duten herritarrak. Gure kanpainako lemak hala dio, beti gora, geroa. Nire hasian ez zitzaidan gustatzen, baina zenbat eta gehiago errepikatu da entzun, gehiago gustatzen zaite, beti gora, geroa. Eta argi daukagu bai, oinarritik hasi behar dugula geroa eraikitzeko indarra biltzen. Herriari hitza eta erabakia emanez, parte hartzeko tresnak eskainiz. Zaila egiten zaigu gazteengana heltzea, onartu beharra dugu, horretan gabiltza, baina oraindik ere zaila da, baina ezinbestekoa ikusten dugu. Gazteek nola bizitzen duten jakitea, ze premia duten, zelako beharrak dituzten, gazteak oraina eta etorkizuna direlako. Eta gazteak politikako lehen lerroan eukitea, opari ederra da guretzat. Eta zerrenda honetan gazte asko dauzkagu, baina bereziki bat gazteena, itzidazuen mesedez balioan jartzen urtatzek eman duen pausua lehen lerroan jartzeko. Da, hasiko nintzake banan esaten, ze zoragarria dira eta bakoitza benetan aberazten dauz zerrenda erabat. Baina emakumeak aipatza gure dodaz. Emakumeak bada garaia, emakumeak dagokion lekuan jartzeko. Emakumeak erabakitze guneetan kokatzeko. Bai?
Bada garaia gu ahalduntzeko, enpoderatzeko, eta EH Bilduk argi dauka. Argi dauka eta horregatik urteak dira emakumeak dagoeneko politikarko lehen lerroan gaudela. Eta horretan jarraituko dugu zuen laguntzarekin politika feministak aurrera ateratzen. Beraz, gaur hemen aurkezten garen zerrendakideekin, talde zoragarria ikusiko duzuenez, ikasitakoaz hartu dugun esperientziarekin, legegintzaldi honetan zer egingo dugu. Herritarrak lehen lerroan jarri, nagusiak gazteak zein ume izan. Elorrio eskertiar, feminista, euskaltzale eta duin baten alde lan egiteko gaudegu hemen. Eguneroko gauza txiki horiek gehiago mimatuko ditugu. Xabierrek esango dau gehiago, gehiago mimatu ditugu eguneroko gauza txiki horiek. Eta gaur hemen aipatu ditugun proiektuak eta bestelako guztiak determinazioz aurrera ateratzeko hartzen dugu konpromisoa. Ez zaigu gustatzen gauzak korrika egitea. Nik uste legegintzaldi honetan hori adierazi dugula edo hori ikusi dela, ezta? Ez ditugula gauzak korrika egiten. Badakigulako beste batzuk gauzak korrika egiteagatik zer suposatzen duen eta 4 urte hauetan zer pairatu eta zer kudeatu behar izan dugun. Orduan nahiago dugu zuekin batera gauzak astirotzago egin, baina gauzak ondo egin eta lorrizok behar dauen moduan. Eta amaitzeko, esatea, baipatu egun guzti hori lortzeko zuen laguntza ezinbestekoa dela. Zuen laguntza barik ezinezkoa dela. Guk EH Bilduk zeo zerrona badaukagu zeuek zarete, gure oinarria. Eta hemen bebai, edo oraingoan bebai, zeuen laguntza ezinbestekoa izango da gure proiektua aurrera ateratzeko. Eta zuen laguntzarekin berdintasun politiketan aurrera egingo dugu. Zuen laguntzarekin gizarte arloa sendotzen jarraituko dugu. Toloto errekaren berbideraketara aurrera eramango dugu. Buskatz lursailean berdegune bat egingo dugu. San Pio eta Rebonbillo kaleko urbanizazioak burutuko ditugu. Bestelako mugikortasuna bultzatzen jarrituko dugu. Pizkanaka herri osoan zehar bizikletan karrila garatuz. Eskola bideak hobetzen jarraituko dugu. Aire kalitatea eta ingurumenaren alde lanean jarraituko dugu. Aldapebeitia jauregia eraberrituko dugu. Bestelako basogintza ereduare bultzatuko dugu. Aurreskola berria egingo dugu. Eta beste ehundaka gauza egingo ditugu. Agian denak lehen esan duan moduan ez dira begibistakoak, baina ziur egon bestelako gauzetan lanean arituko gara. Ezkerretik, feministatik, herri duinago bat eta bizi kalitate hobeagoa izango duena. Taldekideak, venga, gora danok. Taldekideak prest daude, gu prest gaude, lehen lerroan gaude, orain behar dugun bakarra, zeuek zarete, bai? Herritik, oinarritik, herria egingo dugu. Prest, irabaztera goaz, beti gora, geroa. Bueno, eta orain guztiontzat Ateneon mokautzo bat egongo da, zer jan, hitz egin da partekatzeko. Mila esker benetan, bihotz-bihotzez, eta hemendik aurrera bakizu, zuen laguntza behar dugu eta zuekin batera etorkizuna gertu. Beti gora, geroa. Bez, zenbat eta gehiago esan gehiago gustatzata.